Bueno, atxaldeon eta eskerrik asko, hona etortzatik. Bueno, Ordiziko txirrindulari eskolan lan egiten duen guztientzako egun hau berezi izaten dela. Gehien bat, normalen guri gutxina gustatzen zaion lana, hau da neguko lana, babesle bila hau eta ate asko jo, materiala preparau, papelua, lizentzik eta danak, pixkat lan horren bukaerea dau, eta pixkat duan jazten da guri benetan gustatzen zaiona, eta dela karregatan ibiltza eta txirrindularitza dela. Aurten oso pozik gare, egoera ekonomiko ikusita eta aurten sekula baino txirrindulari gehiago ditugula, presupuestare asko igozitzaion urte hasieran, kontu kantatzen hasi ginenen, eta ez da erresa izan, ona hiltzea, eta korredore danak hemen aurkeztea dela. Azkenen helburu lortu dugu, babeslei esker, hemen jende asko dau taldeen lan egiten dona, egunero, gu azaltzen gaurren, baina jende asko atzetik lan egiten dona, eta noski, jende horri txirrindularitza asko gustatzen zaio eta horretu egiten gara, baina lanakin dago gokin bakarrik ezin dago aurrea eta atzetik bultzada ekonomikoa behar dugu, diru asko behar da, eta gu suerte handio izan dugu, goiarri mailan afizio handio dugu txirrindularitzan, eta babesleke bultzada handio eman dio eta azkenen lortu dugu aurrea atatzea da. Aitor Landa. Julen Izaguirre. Ander Altuna. Jon Garmendia. Igor Jauregui. Aritz Elustondo. Xavi Pérez. Eneko García. Aitor Campos. Eta zuzendariak Xanti Osoro, Iñigo Seinolaza, Eneko Gurrutxaga, Iurri Altuna, Aitor Iratu, eta Pedro Usabeaga.